deal. Greenhouse effect with the weak connect. DEA can't keep the green thumb in check. HPS, God bless the whole crop. Please God don't let me see no cops. Truckload ready to hit the highway. Bergarako saioan bereziki, saioaren jarraipen bat nahi genuen Larrabetzu horrege komunitatean, batez ere, herrikide etxauleko zegoelako bertan, fase bat pasatu zuen, eta, lehitzakoa saio ona izan zen, jende asko joan zen Larrabetzutik, eta, nolabait, Larrabetzuko ikus entzulegoari eskaini nahi genion, kronika bat, interneteko kronika txukun bat. Bai Larrabetzuko saioetan zein beste batutan MP3-arekin garatzen ditugu, eta Sergio koitura du maitik hartu beharrean gehiago giroa eta hartzeko ez den atokian bertan jartzea bere MP3 grabagailua. Eta horrela egin zuen Bergaran ere, eta halako batean argia joan zenean eta mikrofonotik entzuten ezenean, kontuatu ginen, bertsoak gozatu eta gero kontuatu ginen, txapelketa honetan bai antolatzaileek eta bai edabideek eta ez zutela txapelketa osoa grabatzeko aukera izan, beste argindarra joan eta sistema elektriko guztia bertan bera geratu zelako. Eta bertan Bergarako saioaren amaieran saio osoa gozatu eta gero kontuatu ginen dokumento zehozelan esateko historikoa bagen neukala. Bertso oso onak izan ziren Jon Martin eta Maialen Lujambiorenak. Gainera argia joatearen horrekin bat egin zuten eta momentua bizitzea itzela izan zen, batetik jende guztia isil-isilik, baina era berean bertsoan amaierak errepikatzeko orduan eta txaloa jotzeko orduan arratzalde osoan ikusi genuen, ez? Eta saio amaitu eta MP3a jaso, grabatu zuela frogatu eta Sepelarrekoen gara jo genuen, eta eraberan eskaini, ez? Pentsatzen dugulako dokumentu horrek egon behar zuela batetik Bertsozale Elkartearen Sepelarre dokumentazio zentroan eta bestetik kronika egin bat zuten edabideen eskutan, eta lan hori egin zuten Sepelarreko oianak eta. Gaur telebistan mezak grabatzera datorrela eta inoiz ez bezala Maialen ere etorri da. Hainbat kamara eta mikroak zintzilik, naizta deskonektatu gu ez gaude hilik, badazu bezelako pertsona abilik, fedea duzu baina telebistan soilik. Trialai, lalai, lalai, telebistan soilik. Orduan telebistan da zuretzat mamu, justu bihurtu dena neretzako amu. Etorriko nintzake enitzake damu, koro hau zenutela jakin izan mikrofonoak ederki zebiltzan, baina ohartu zara dagoen baldintzan, argia eten dute ikusten den gisan, Jainkoaren zigorra ez ote da.
horri, baina ezin leporatu, hori herritar horri, jainkoa ere badabil, joan ta etorri. Eta bertsoaren gorabehera hauetan, bertsoa eta internet, grabazioak eta beste hausnartzean galdera bat etorri zaigu burura. Norena da bertsoa? Norena da kulturgintzako sorkuntza hori guztia, ez? Grabatzen duenarena, saio antolatzen duenarena, botatzen duenarena, entzuten duenarena, eta kezka horretan gaude egunotan, eta kezka horri erantzuten diogu bertsoa eta sorkuntza guztiona dela, ez? Eta horren alde egin nahi genuke, ez? Euskaltzale, euskaldun, bertsozale, kulturgile guztiona. Eta alde horretatik uste dugu bai bertsoaren inguruan zein sorkuntzaren inguruan euskal kultura behar duela ere eztabaida hori jorratu, ez? Kulturgintza, sorkuntza norena da, ez? Eta bertsoa diogun bezala esan dezakegu norena diren Mikel Laboaren kantak, ez? Mikel Laboak herri kantagintzatik hartu zituen zenbait iturri duela 40 urte eta hori landu du. Gaur egun norena dira kanta horiek. Badakigu Euskal Herriarena dira bere horretan, ez? Eta gero kanta horren kudeaketa izango du, edo familiak, edo disketxeak, edo edizio guneak, edo dena delakoak. Baina uste dugu galdera interesgarria dela hori, sorkuntza norena den, eta euskal kulturgintzak eman behar diola erantzuna. Internetek eztabaida guzti hori abiadura eman dio, egoera konkretuak sortu dituelako, baina era berean interneten eztabaida horren erantzun asko daude, ez? Eta gaur egun sorkuntza, liburuak, literatura, kantuak, kontzertuak guztion eskura daude, eta uste dugu hori dela bidea batetik edatzeko eta zabaltzeko, eta beste batetik ezagutzera emateko zein gordetzeko.